beste ekintzetako bat antolatu da gaur Ibarran, Oier Txikiaren alde, eta oraingo honetan Auspo Elkartea bi korrikalariei hemen apoio txiki bat edo ematen ari zarete, azaldi guzu ez antolatu duzu Ibarran hemen. Bueno, bai Juan Zubiak eta Luis Lasak planteatu ziguten asmoa zeukatela, herriz herri Tolosaldeko 28 herrik batzeko egun batean korrik eginez, asmo honen aurrean, eta elkartasuna eskatu ziguten, laguntza eskatu ziguten, eta prestemo ginen hau aurrea eramateko, eta horako zerbaiten aurrean denok elkartu behar degula, eta gure laguntza ezinbestekoare izan daitekela. Zuen kasuan, familiaren aldetik, babesa ikaragarri jaso duzue, elkarte asko, kirol asko elkartu dira zuekin batera eskuba botatzera, nola sentitzen zareten momentu honetan? Momentu honetan, unkituta, unkituta. Gaurko egunan gertatzen ari dena da, unkigarria. Gu oandala hilabete bat kontatu jarri ziren bi korrikalariak gukin, Juan eta Luis, eta hasiera baten ez genuen sinisten. 1 kilometro korrika, baina zero eta hasiera baten ez genuen sinisten, baina ez, da gaude unkituta. Da oso polita ekintza, eta hau betiako izango dugu bihotzean izango du betiako, oso unkituta gaude, Oierren familia. Eta zuek ere, beraiekin azkeneko metroak egingo dituzu ez? Bai, asmoa ideo, hemen beraiekin zaion, goizean egon gera beraiekin, alegin, eta gero larraunele bai, eta daude, txosun toro daude. Eta oso ondo datozte, eta beraiekin berak merezi dute, eta beraiekin eduko ditugu. Azkengo metroa beraiekin egingo ditugu. Barruko ilusioak zeuretzat eta zeurien. Hasieran bia egualdi txarra eduki dugu, baina, minimo beti 6 jungea eta kontu kontari, eta azkenen, laguntasunak inda kilometrok erreztago idea, eta gero eguna zabaldu du, biare gelditu da, eta ondo, eta gero jende andana, jende pila bat, akeston animokin, eta oso gusta. Bagenekin jendea azalduko zala dela, baina, azkenen uste baino gehiago beti ez, gehiago azaldu da. Eta, guk partetxoa jarri dugu, uste garbi gelditu behar dula dena, beraie laguntzeagatik, eta horrengatik indeu, eta beraie iritsi bat zaien guri baino gehiago. Hor iritsi ganen da pankarta, eta gurasok, beste leku batutan egon dia baino, ni uste Ibarra zure herria iristen zen egin bukatzen dezunen, pankarta, beraie kamara emozionatu da, eta gure bai, guztua, sufritzen etorria bukaran, eta iritsi bat oso guztua. Joan dani mendik horrekalari geha, eta aspalditik endokan idea, 3 urte bagen emakin ni nahi dela, eta historia hodena elkartu zanen, Auspoa kultur elkartek zerbait nahi zuen, eta bota ginen idea, pila bat gustatu zitzaien, jake Tolosaldeko herri guzti pasatzen zituen edola, eta pixkat hortik hasi izan dena, eta gero guk egia esan gure aldea korrik aite izan da, eta logistika guztia ez litzake posible izango, ez Auspoak ez baliko lagundu, diak ikaragarri, mototakok, jende pila bat bolkatu da gurekin, eta oso ondo, egia esan oso ondo.